Argiaren podcasta. Egon harria, lurari entzuten dion saioa. Ongi etorri, egon harria saio berri batetara, eta gaurkoan izketa gai tomateak izango ditugu, zeren Euskal Herrian tomateak ekoizteko gai dena, bada nor, azelgak ekoizteko gai dena, baina norrago esango dugu tomateak. Jaki gorri horiek, esferikoak, tenis pilota baten neurrikoak, mantxari gabeak, baina laute dira, Eusko Label tomateak hidroponikoak izan daitezkela esateak, barruan zerbait mugitzen du, eta hori dana ateratzeko gurekin dugu gaur, tomateez, hidroponiaz, atzean ezkutatu daitekeena hitz egiteko, Marta Barba, ongi etorri Marta. Kaixo. Tira, tomateari buruzko tesi bat egin duzu, horrez gain aldekan ere lan egiten duzu, eta Kristineniako hasiera proiektuan zabiltza. Bueno, beraz, ibilbide luzetxoa duzu, tomate ez hitz egingo du, ongi iruditzen bazaizu. Ondo. Eta lehenik eta behin hidroponia aipatuko dugu. Zait pixka eta saltzeri bazenu zer lehen hidroponikoa izatea, edo nolako teknika den hidroponia bidezko ekoizpena? Funtzean edo hidroponiak dakarrena, edo esan nahi duena da, zuk zerbait, kasontan tomateak edo beste landare bat, uretan, kakotxen artean ekoizten duzuna. Hau da, lurrean landatu baino egiten duzuna da, ia propietaterik ez duen eta oso absorbentea den material baten landatze duzu landare hori. Ba, koko fibra edo beste eulako materialetan. Horrek egiten duna da, ura absorbitu, baina ez dio, como tal, sustrato horrek, ez dio janaririk ematen landareari, eta beraz, uraren bidez elikatzen dira landare horiek. Orduan, adibidez, tomateak hidroponikoak ekoizten direnean, ba, izan daiteke, hormigoi gainean, ez, dagoen, bueno, ez dakit, ez, landatuta dauden landareak izatea, edo lurra egon, azpian, baina gero, pues, daude olako sakuluseak, koko fibra edo beste olako material batekin, eta konektatuta ez, sistema bati, ba, urarekin batera, ba, nutrienteak eta ematen dizkiena, ba, landarei. Hori da, koko fibra horrek ematen dizkie nutriente horiek, edo urrean beran datoz, gehitu egiten dira, bestela? Hori da, oza, koko fibra komo tal, ez dio ezer ematen landareari, urarekin batera, ba, ematen zaizkio, eta ez, uretan hasten dira, ba, landareak behar ditun, nutrienteak eta dena delakoa. Eta lurrean azten denarekin badago alde nabarmenik aparte hormigoiko zati batean eduki dezakezula edo lurrik ez duela erabiltzen, horrez gain landarea azteko unean bertan badago alderik? A ber, zezan edizu. Ba, landarea desberlinazi daiteken edo prozesu hortan bertan ze alde nabarmendu daitezken edo agian ez dago, agian nik esango nuke askoz kontrolatuagoa dena, zeinetan zuk kontrolatzen duzu noiz ematen diozun zer. Lurrean ekoizten baduzu zerbait, zuk lur hori landu duzu, zaindu duzu, nahi baduzu ximaurra botatze diozu, baina edo nahi baduzu urarekin baterare ongarria botat diozu ureztatzean lur hori, baina karo hidroponikoan zuk etengabe neurtzen duzu, ematen diozun ura bakarrik, ematen diozun urakei nahi duzun guztia, ez? Eta nik adibidez ikusi nun bat, bueno, Neikerren ikusi nitunak esperimentalak, ba hori temperaturan araberare negutekiak irekitzen dira doez, temperaturan araberare ur kantitate gehiago ematen zaie doez, eta baitare nutriente gehiago edo ez, ez? Lurrean beste iruditze zait beste logika bat dagoela lurra zaintzean, eta nola ulertzezun lur horrek landareak elikatzen ditula, ez? Pentsatzera, alare, pixka bat, deabroaren abokatuaren egin ez edo, pentsatu daiteke hain eremu kontrolatua denean, eta ekoizpen bati ematen diozuenean, behar duenean ura, behar duenean argia, bero geixiago, gutxixiago, dena hain kontrolatuta dagoenean, agian gero produktu hori ere hobea izan daitekela, ez? Nutrizionalki bilatzen zaizkion ezaugarriak hobeto itzazke. Edo ez, nutrizioaren inguruan ere badakite badukazula beste diskurso bat, eta... Bai, ez dakit den gehiegiz dolako kontrolatzen nutrizioari buruz, badakit
ba, gaur egun zientzia teknologia arloan, ba, bueno, ez? Kriston ikerketa pila badaude, ba, sortzen dien produktuk, bai gustuaren aldetik, bai kontserbazioaren aldetik, bai nutrizioaren aldetik, zau, uste dut hor, zientziak nahi badu oso produktu txokuna egin dezakela, baina irutze zait, nekazaritzari begiratzen diogunean, ez dakit hori den, edo isolatu aldean, ez, produktu baten balio nutrizionala beste guztiarena, ez? Nik ez nuke hidroponikoari buruz hitz egiten, ez nuke arreta jarriko, edo bereziki balio nutrizionaletan, zer irutze zait, ez dakit, lurrean eko izte ditugun landare horiek oso txukunak ere badirela, ez? Orduan, uste dut gai izan daitezkela imitatzeko edo lurrean eko izitutako bezain onak diren produktuak eko izten hidroponikoan, eta irutze zait gakoa ez dela hor jarri behar, ez? Eta no, jarriko zenuke gakoa? Ba, a ber, ez, klaro, kontatut, izolatukik zer den hidroponia, ez? Eta hola kontatut, ez, bueno, zein darazoa, ez? Baina niretzat kontua da noiz eta nola heltzen da hidroponia gurera eta tomaten ekoizpenean batez ere Euskal Herrian, ez? Eta da, ba, sistema baten bilakaeran, sistema horrek ditun arriskuk edo albo ondorioak kudeatzeko etengabeko bekuntza teknologiko baten sartu behar dira, kasuntan, esplotazio txikiak, baserriak direnak, ez? Ba, pues lehenengoa, ez, esplotazio mistoak zirenak bilakatzen dira bakarrik barazkigintzak dabiltzanak, gero barazkigintza barruan gero eta produktu gitxiau, gero produktu bakarra, horrek lur arazoak, zan, hidroponia esartzen da, lur arazoak daudelako. Ta lur arazoak daude, monolaborantzan ari direlako zentratzen barazkigintza arloan. Eta lur arazoak dira, ba onjoak sartze diela, edo birosisak, edo ez, beste arazo batzuk, lehen tratamendua baten zitzaio lurrari, tratamendu horiek debekatu izan dira, parte garestiak izan, ba oso kaltegarria dielako, eta orduan irten bidea da, ba, lurri gabe ekoiztea. Baina logika horretan, beti zeozer gehiago behar da, ze alare, bale, lurri gabe, baina jarraitzen duzu espazio itxi baten, gauza bakar bat ekoizten, ur kontzumo handia duena, eta gainera ja eraiki duzu negutegi bat, erabat produktu bakar bat ekoizteko. Ze lehenago, ez, ekoizpen gune horietan, ba, hainbat barazki zeuden, eta orain ja bakarrik tomateak hidroponian, eta horrek dakar, kriston inbertzio induzula produktu hori ekoizteko, rentabilizatu behar duzu, eta batan ezin duzu horreko itzi lurrean leka, piperra eta zelgak, ze ja daukazu, azpiegitura bat horri begira eginda, ez? Eta erabat menpezaude sistema horrena. Orduan, tomate horiek, kalitatezkoak diren, txukunak diren, igual bai, ziurrenik bai, baina niretzat beste guztia da, ez, problematizatu behar dena. Eta ezin da, isolatu hidroponia sortzen duen edo hidroponia behar duen sistema horretatik, ez? Ez da, edozeinek bere etxean garatu dezakena, ez que zuk ez duzu beharko hidroponia, ze karo da teknika garesti bat, behar duzu beti erosi sustrato hori, behar duzu erosi lurrari botako diozun elikagaia, ez? Erabat menpeko bilakatzen gaitun teknika bada, ez? Behar duzu bakarrik hori, sistema handi horretan baldin bazaude eta bueno, konbentzionalen zauden enean, gatazka edo arazo edo zailtasun batzuei aurre egiteko, ba, aurrera begirako nozak pixkat una salida hacia adelante zaten dena, ez, gazteleraz. Zure tesien ere aztertu zenituen, bueno, ba, negutegi hidroponikoak, lehen aipatu didazu mikroskampo, ba, neko txikiak zirela etxalde horiek, eta guk bat makroetxalde bat ekarriko dugu, ze gaubeakoa martxan dago, eta bueno, horre mediatikoki ere nahiko saltxa piztu du, ba, bere lan balditzen gatik, eta bueno, eredu hori guzti horren gatik, ez? Eta pixkat, hortik tiraka, non nutrizionalki ez diogun begiratuko, baina sustatzen duen ereduari bai, zuk nola baloratzen duzu, ez dakite, gaubeako makronegutegi hau, edo horrek zerrekarri dezaken, sozialki, energetikoki ere sekulako gastua izan dezake, baina bueno, agian bada irten bide bat aurrera begira, ez dakit, nola ikusten duzun? Claro, agian ez da irten bide txarra nahi badugu tomatea jan urte osoan zehar, ez? Eta nahi baditugu hemen tomatea jan urte osoan zehar, ba, hobeto ekoiztea gauean Almerian baino, ez? Pixkatari naiz, ez nabilire iritzia ematen, eh? Baina, bueno, ustot, ziurrenik lehenengo begiratu behar dugu zein den daukagun barazki kontzumoa, edo zein izan beharko litzateke hemen, ez? Zerbait ona eukial badu,
hola ere pixkat ironikok hitz egiten da, ikusten ez dugun zerbait gerturatzen diguna, ez? Gehien bat askotan supermerkatutan erosten diren barazkiak ez dira gurean ekoiztuak, eta baldintza, ez? Medioambiental txarretan, lan baldintza oso txarretan ekoiztuak dira, baina ez dugu ikusten. Zerbait ona albadu euki da gurera ekartzea, ez? Agroindustriaren eredu hori gertuago eukitzea eta ikustea. Bestela, da hori da pentsatzea likadura modu makro baten eta industrial baten ekoitzi behar dugula eta horrek dakartza ba, baldintza horiek, ez? Lehenago zer da hori nik ezagutu ditudan etxaldeak, ba garaian baserri txikiak ziren, ziurrenik garaian zeuden baserrin artean baserri txukunenak eta diru gehien zutenak ziren, eta nolabait baserritik bizitzen jarraitu alizateko egin zuten apustua, edo egin duten apustua izan da, modernizazioa. Tanik, begirada kritiko batekin begiratzen diet txalde hoiei, ba hori ez, ba monolaborantzal daudela nolabait, hidroponian eta bar, baina nik behintzat hoietara jun nintzenean ere, aurpegia jarri nien, ez, ba hori, teknologia hoiei eta gurean oso etxalde txikietan garatu dira eta nolabait aldutena egin dutenak dira. Nik ez dut hori defendatuko, baina ez dira nik irudikatzen ditun etxai handi hoiek, ez? Dira baserri batzuk, ba moldatu direla, ba beste batzuk bai egin dutela ekologikorako jauzia eta hoiek beste autu bat egin zuten. Eta gaubeakoak ekartzen diguna niretzat da beste jauzia handi bat. Eta ia da, ez da lurretik bizi zen horrek egin duen pausu bat nolabait jarraitzeko baserretik bizitzen. Kritikoki begiratu aldioguna, baina netzat errespetu minimo bat merezi dute. Irutzezai gaubeakoa ia da, ba, makro inbertzio bat, lurren erabilera industrializatu bat, zerotik ez, beste teknologia batzutan oinarritzen deneko izpena, eta ziurrenik, etxalde txiki hoiei ere kompetentzia egingo diena, eta esango nuke, eta hortan bai ausartzen naiz esatera, ziurrenik askoz produktu txarragoak edo izango direla, ba asko sistema makroago baten ekoiztuak direlako, ez? Nik ikusi dituan etxalde txikiak hidroponian egiten dutenak edo ez, ze denak ez dute hidroponian egiten. Bueno, alare, osea, nahiko tamaina txiki ertaineko zeak dira eta nahiko merkaturatze bide txikiak erabiltzen dituz eta horrek bete dakar produktu txukunago saldu dezakezula. Ja sartzen bazara merkaturatze bide luzeago baten, lehenago hartu behar dituzu produktuak, berdeagon behar dira, ba, mantentzeko, ez? Gaitasun handiago eduki behar dute ba, irauteko merkaturatze bide luze horretan. Orduan ditzen zait beste jauzi bat eta beste logika bat. Badaude finka agroekologikoak, badaude tomate hidroponikoak etxe txikitaneko izatenak, eta gaubeakoa irutzen zait ja, ba hori. Ba, lan baldintzak hori guztia nik ikusituanetan gehienetan ziren familia etxaldeak, ez? Famili logikan funtzionatzen duten ekoizpen guneak. Bai, izango dugu gutxi gora bera, ba, behi askorekin biziren etxalde baten logika antzekoan izan daitekela. Eta, bueno, iruditu zait interesgarria esan duzula, ongi dagoela urte osoan zehar tomatea jande baitu eredu hori gurean bertan ikustea, baina aldi berean badauk horrek beste puntu bat dela, bai, ikusi egingo dugu, ez gara gu izango hor lanean ari garenak, eta bueno, horrek mugitzen duen lan sektorea ere, ba, bueno, oso zalantzan jartzekoa badela zentzu horretan, ez dela nahikoa hemen eukitze bakarrik, baizik eta ze eredu bultzatzen duen, ba, bueno, oso zalantzagarria da dela behintzat. Eta etxalde txikietara saldatu egin da pixka bat gaubiakoa aparte utzita edo, agian izan daiteke, ez dakite, ez da defendatzeagatik, baina lur eskasia dagoela aipatzen da, lurrerako sarbidea ere gero eta zailagoa dutela salatzen dute nekazariek, gaixotasunak omen daude, eta ez dakite, logika primitibo batek edo bultzatzen du pentsatzea, jo, agian eredu txukun bat badago sortzea hidroponiaren inguruan hori baldintzatuko duenik, ez dakit. Agian, ez, agian monolaborantzara bakarri bideratzen da, edo ez, edo izan daiteke ekoizpen dibertsioago bat hidroponikoki eginda ere. Ez da, ituraren erabilerak ere horze leku dauka, ez dakit hori nola ikusten duzun. Zer, claro, nik uste pixkat hor trampa txiki badaola, ez, edo trampa hori ginaldi gutela. Zergatik lur falta dago, lurra gehien bat industriara, ez, etxe bizitzen eraikuntzara bideratuta dago, oza, ez da lurrik ez da hola, da lurra merkatu presion arabera
banatzen dela edo saltzen dela. Hidroponian on egingo duzu. Ez bada lurrik ondo egin aldugu poligono industrial baten. Poligono industrial baten lurra egon badago, baina ze preziotan. Prezioietan gero zure produktua kompetitibo izateko ze baldintzatan, bai laboralak eta bai ekologikoak, bai ekoizpen aldetik, ze baldintzatan euki behar dituzu prezio ez, hoietan egokitzeko. Orduan, asuntua ez da lur falta dago, asuntua da lurra zertarako eta ze preziotan bideratzen denez. Eta nik uste horrek prezio haundiagoa ingo liokela hidroponikoari. Bestela, ze hidroponikoak ez du askoz gehiago izten. Hidroponikoak egiten duna da, lur arazoei erantzutea, baina eskezuk produkzio diversifikatu bat baldin baduzu, normalean ez dituzu lur arazo berdin, horiek eukitzen. Ez duzu hidroponikoaren beharra. Hidroponikoaren beharra dator, lehen ia urteroia egiten ari zerako produktu oso kaltegarri batekin tratamendu bat lurrari. Eta vaporearekin eta zakizerekin. Baina hori finka agroekologikoetan ez da beharrik horrena. Orduan, ez da beharra egongo hidroponikorako lurraren bestelako kudeaketa bat eta erabilera bat eta zaintza bat egiten baldin bada, ez? Eta gero ere, tomateak ekoizteko hemen garatua dagoen teknika bada. Tomateak, oza, behar ditugu jan, oza, zergatik obsesio hori hemen tomateak eukitzeko, ba, aski, askoz baratze aberatzagoak eta osoagoak eukiditzakegu, ze bakarrik tomatekin ez gara likatuko. Ez, orduan zergatik pentsatzea teknika hori produktu bakar baten ekoizpenari erantzuten dionean. Eta zuk zerratik uste duzu tematzen garela inbeste tomatearekin edo bada euskal ikur bat iaia, ez? A ber, irutzen zaitemen dago zailtasun bat tomateak ekoizteko plus bat, ez? Tomate honak dituenari, ba, peti plus bat ematei hona, ze zailagoa da tomate bat ekoiztea igual azelga bat baino. Bada diru produktu bat merkatu logikan diru ematen duna. Osa, tomate on bat garesti saldu daiteke. Baina lan asko ere ematen du tomatea. Osa, bi aldeak ditu. Eta ber, pues, ez dakit den toke eksotikoa da duelako, edo, osa, tomate on bat jaten duzunean oso goxoa da. Baina, bueno, azenari on bat jaten duzunean oso goxoa da, ez dakit. Hor dau zerbait, eta ziurrenik ere nik uste badagola ba aspaldi merkatua, oza, ez? Merkatu industrialek eskaintzen dizkigun tomateak oso txarrak dialako. Eta claro, hor bereizi altzara askoz gehiago, ez? Merkatu hortatik ba zerbait, ba zaporea duena, beste usain bat duena, baina ez dakit, egia esan, oza, ni gero ere tesia egin da gero bastante. Za, tomatek eta tomate landareak eta atzera botatzen haute, oro harre, gero disfrutatze ditutu dara, baina bai, oza, uste hor ere nola bain muga bat onartzea, ba, tomatea ez da hemen errex ematen zerbait, ba, tematu algara udaran bakoitza bere baratzen haber lortze ditudan, eta ze baratze zain horrena izen lortu ditu ala tomate honak, baina hor utziko nuke nik hori, ez? Bukalare ez dugu hor utziko eta ben kolorea eta forma eta esan duzunez, eta horrezait, bueno, Euskolabel tomateare ikertu zenulako, ez? Eta Euskolabel tomateak zigilu bat denean bermatzen ditu gauza batzuk, hain zuzen ere bat ze neurri daukan, ze kolore zer bermatzen du zigilu horrek eta zer ez alegia zigilu bat denean kontsumitzaileak bai konfiantza baldu hartzen duela horrekin, baina zer biltzen du eta zer, ez, hori? Ba, niretzat bermatzen ditu batez ere merkatuak behar ditu ezaugarri batzuk. Ni baratzen zain batzuk iritze egiten, esaten zidaten, euren tomate txarrenak saltze zizkiotela, saltzen zutela Euskolabeletik etakin. Txarrenak txikienak, zemen dago ere tomateen tamainakin nahiko saletasun edo afizio bat. Ta, bueno, berak esatezun, Euskolabelekin merkeago saltze zitula tomateak, ze karo dira normalean bitartekari batekin saltzeko. Eroskin edo beste ez, bitartekari handi bati. Ta orduan gitxi hau kobratzen zuten, orduan eurek ez zuten, nik txikienak saltze izkiote Euskolabelari, honenak nik garestiago saldu ditzake dela. Hori, bermatzen dizkio merkatuari, ez augarri batzuk, gero merkatu horrek hori saldu alizateko, ba, prezio zehatz baten, ez? Zer bermatzen du? Niretzat bermatzen du, edo ordezkatzen du,
merkataritza sistema zuzen baten sortzen den konfiantza. Eta konfiantza hori, nik baratzezain bati erosten dio daren zerbait, ezagutzen dut baratzezaina, ziurrenik menditik buelta baten baten duenen bere baratza ikuste dut eta konfiantza, zuzeneuko harreman baten oinarritzen da, eta gainera galdetu aldizkiot gauzak eta bera kontatu dizkit, kontatuko dizkit. Horrek denbora bat eskatzen du, horrek presio badu, nahi dugunean merkeago eta nahi dugunean eroskin zerbait erostea, konfiantza hori abstraktuago bilakatzen da eta tiketa bat ematen digu. Eta gainera tiketa bat ezakiguna zer berari buruz, baina eusko izena duenez, bai, hasta hemengoa da, ona izango da, eta ta ordunik esate duanean, baina Eusko Label etiketakin saltzen diren tomate gehienak Jack Barietatekoak dira eta Jack Barietatea Monsantoren hasen edo Baiarrena, ordun denak hau nola liteke. Ta begiratu aldugu hau nola liteke hori, baina nik ere galdetuko nioke, ba erosle bakoitzari nola liteke zuk bakarrik Eusko Label etiketa duelako sinestea. Hau ez ona dela. Eta bestalde ere, hemen erosi daitezken tomate honenak ez bada zuzen ekoizle bat irosten diozuna, agroekologiko bat irosten diozuna, horiek dira ere bai, Osa, hori ez dut ukatuko, ze beste guztiak, ba, askoz urrunagoti datoz, eta askoz baldintza txarragotan ekoiziak dira, eta normalen askoz barietate txarragoa dira, ordun. Jak, bera baino. Bai. Eta ez dut egin gorain jakaren defentza, Baina, bueno, ez izateko batzutan ikuspegi horren estremo edo dikotomikoak. Baina nola liteke, bueno, ba, norbaitek irakurri du Eusko Labeleren, araudia, eta gainera lehen hori zen fundazio erabat publiko bat, eta hoiek dekretu bidez definitzen ziren, baina orain Eusko Jaularitzarekin lotura duen fundazio pribatu batek egiten du, eta orduan ja araudiak ez dira publikoak, ez dira boen argitaratzen. Orduan ja ez dago edozeinen eskura jakitea labearrez zein den horren araudia. Eskatzen baduzu, igual emate dizute, baina ja ez da hori ez, publikoki argitaratzen den zerbait. Eta kasu honetan, bueno, ba, onartzen dira bertako barietate, baina onartzen da Jak eta beste barietate komertzial batzuk, eta gehien bat, Jak aziekin egiten dira tomate horiek. Gero tomate horiek Euskal Herrian edo EAen ekoizten dira tomatea. Landarea txikiak direnan, erez, landareak ekartzen dira, eta hortik tomateak bai, ez? Hemengoak dira. Aipatu duzu pixka bat atzera hasi egingo dut, ze Jak dela Monsanto edo Bayerren produktu batetik, horrek ze esan nahi du, oza, jabetza bat dute, baina hori nola egikaritzen da gero, edo ze gure gana iristen tomate horretatik ze irakurri daiteke, ze informazio dauka, edo aurrera begira, edo ze jabetza hori nola definitzen da jaki batean? Ba, momentuz, edo zein landare edo barazki jaten dugula, hasi batetik dator. Eta hori askotan errepikatzen den zerbait, ez, hasiak direla, ba, nekazaritzaren eta likaduran lehenengo kate begia, ez? Eta horregatik oso garrantzitsua da, hasiak nolakoak diren, bertakoak diren, edo zeinek ugaltzekoa diren, edo enpresen esku dauden. Asko entzun da ere patentei buruz, ez? Nola patentatu daiteke bizitza eta bar. Baina nik uste patente baino garrantzitsuagoa da begiratzea landare hibridoei. Ze horiek askotan patente bat eskubide, zelan da, jabetza eskubide bat euki gabe, hori daka, dakarte berez. Hibridoak datozelako zuk dituzu bi baridade, eta hoien hasiak egite dituzu, eta bueno, hoien lore baten polena erabiltzen duzu, bestearen lorea polinizatzeko, eta hortik aterako duzu hibridoa, ez? Osa, hasi hibridoa. Hasi hibridoa ekoizteko beti, egiten duzu beste bi baritate horien loren material genetikoa gurutzatzen. Inork ez badaki zeintzuk diren guraso edo parentaloiek, inork ezin du hasi hibrido hori ekoitzi. Orduan, hasi enpresa asko egiten duna zer da, hain zuzen. Baritate bat erregistratu eta patente bat sortu baino, garestia dela eta gainera denbora baten agortzen da eta publiko bilakatzen da, egiten dutena da, nik ez diotin hori kontatzen zeintzuk diren parentaloiek, eta orduan descendentziaren kontrola daukat, hori gizakion laguntza bidezko ugalketan ere ikusten da ze garrantzitsua den material genetikoaren privatizazioa, gero kontrolatzeko, oza, bueno, kliniketan kontrolatzeko, ez, gizakion ugalketa. Ba, kasunetan antzera da, eta horrek dakar urtero hemen Jak tomateak ekoitzea izateko hasi horren menpe egotea, eta garo, montu baten Bayerrek erabakitzen badu, Jak hasiak ez ekoiztea,
hemengo tomategintza kriston eraldaketa egin beharko du, ze hor oso menpekoa da barietate horrena. Eta horrek dakar ere, bueno, pues, gaur egun Bayerrek, bueno, pues ez ditu berak ekoizten bere hasiak, bidaltzen ditu normalean, ba, hegoalde globaleko herrialdetara ekoiztera hasi hibridoak. Ta nik bakit bere momentuan jakasiak, pues Txinan, Txilen, Perun ekoiztioak izan direla. Eta gaur egun ere hemen ja oso mintegi gutxitan egiten dira landareak. Gainera gaur egun jak landareak txertatuak dira, arbolak bezala gehienak, eta orduan askotan egiten dena da, pues hori, ez? Txile, Peru, Txinatik, Almeria, Murcia zonalde horretara bidaltzea ziak, hor landare txertatu horiek egiten dituzte, eta hortik ja landarea datoz, eta hemen ekoizten dira euskal tomateak, ez? Eta euskal tomateak dira, Eusko Labelen araudiaren arabera, ez? Niretzat interesgarria da ez horren beste dos bakarrik demonizatzeko jak tomateak. Ezke supermerkatutan erosi ditzakegun landare gehienak hasi hibridotatik datoz. Eta hasi hibridoak oso enpresa gutxiren esku daude. Eta beraz, bilakatzen dute elikadura enpresa handi eta gutxi hoien menpe egotea. Eta karo, gaur egun Bayer bada. Bayer da farmazeutika, Bayer bada, ez? Ze enpresa, kimikaren arloko enpresa, eta gaur egun ere, eta aspaldi, hasiak ditun eta sortzen ditun enpresa bat horrek ikuspegi oso argi bat ematen digu, ez? Zeinen esku dagoen nekazaritza. Zuk, hain justu ere agian, nekazaritza ere hori edo barietateen kudeak eta hori alderatzeko, alderatu zenituen jak barietatea eta baita aretxabaleta barietatea ere, beste aldera begiratuta pixkat aztertu dugu jaken eredua, Aretxabaletak egiten duena nola aldiro desberdina izatea izango zen, ez? Alegia, kontrolatzen baldin badituzu parentalak ia beti produktu antzekoa lortuko duzu, baina bestean ez zaude hain ziur okerraz banago, ez zuzenduko nauzu bestela, zer lehen lortuko duzun demaitze, dut gehiago eraldatzen dihoa demoraren enean, ala? Bai, Hala da, oza, aldea da, ez, jakasiak ekoizteko beti bi parentaloien gurutzaketatik datorren hasi bat ereiningo zu tomate, jak tomate geukitzeko. Bertako baritate baten kasuan, askotan egonda hibridazio urtetan landarea jundira gurutzatzen, baina egon kortua dena nolabait, eta orduan, zu ereite dituzu lau boz, amar, hasi, gero amar landarea tatzea dituzu, eta landare horiek emango dituzten tomatetatik hasiak aterako dituzu berriz. Hala ere, ez duzu edozein hasi ateatzen, normalean landare txukunena ari ateatzen txukunena, pues, osasuntxu dagoena, sendo dagoena, emarkorra dena, eta zure irizpiden arabera ona den landareari, bilatuko izkiozun tomate honenak, barietataren ezaugarriak dituzten tomateak, eta hoiei ateroko dizkiozu hasiak. Kontrol bat, bilaketa bat badago. Ez erortzeko ere, batzutan ba, kontrol txarra da eta naturari bere kabuz ibiltzea utzi behar zaio. Ez, nekazaritzan beti dago, ez, gizakiaren eskua naturarekin batera. Baina gerta daiteke, urte baten tomate bat ezberdina izatea. Eta tomate ezberdinen tomate hori, gehiago gustatzen bazaizu, igual horri aterako dizkiozu hasiak. Edo ezberdina izateagatik, pues arreta ditzen dizu, ba, igual probatuko zu horri hasiak ateratzen da berzer gertatzen den, ez? Nekazaritzan ikuste beti egonda kontrol eta jarrera kontzerbazionista bat eta jarrera berritzaile baten arteko dantza eta biak daude batera eta bietan ikusten dituzu nekazariak, ez? Eta gero ere, nietzat jauzi garrantzitsua bada, edo, bueno, nik hori aztertu nunean, tortzitzean gauza bat gero feminismotik ezin nuna erosi nire buruari, ez? Ta sala, jaken nolabait, eteten dala bizitzaren garapena, ez? Beti zaude belaunaldi berdinean, beti dituzu bi parental, bi guraso, eta hoien lehenengo belaunaldi ateatzen duzu, beti berdina. Baina, gero, feminismoan kriston lan eginda, ba, derrigorrezko ugalkotasunaren kontra edo horri ukatzeko, eta zaten ez dut aldarrikatuko hori naturan. Eta orduan hor, bueno, orduan zer da kritikatzen dudana, ez? Eta horri ikusten nuna zan nolabait, bestelako bizitzak, bestelako, oza, esperoz duzunari tokiak entzen zitzaiola, kaosari, perfektu ez denari, ez? Eta irutze zaitzuk urte baratze baten, hasi bat mantentzen duzunean,
beti duzu kontrol jarrera bat, beti egiten zu bilatuzuk nahi duzun barietatea, baina beste gauza batzuk sortzeari ere aukera ematen zaio, ez? Eta hor, eta pixka teorikoa jarriko naiz, baina hor dago Donna Haraway niretzat referenteko feminista garrantzitsu bat, eta berak bere izten du ugalketa, gaztelera reprodukzion, eta generazion. Euskeraz ez dakit sortzea edo ugaldu, eta sortu edo... Eta, igual ez da ugalketa hitza, baina reprodukzioa como berdinaren ekoizpena etengabe, eta monokultura bada, monolaborantza, monopentsamendua, eta generazion sortze hori da, pixkat, bueno, gauza berriak, gauza ezberdinak, gauza ez horren predezibleak sortzeko aukera, ez? Beti kontrol baten barruan. Eta nik uste bertako barietateak ugalketaren, dibertsitatearen ikuspegitik niretzat hortik dira interesgarriak. Beti dugu joera kontrolatzaile bat, baina atea usten diogu irekita beste gauza batzuk sortzeari eta batzutan, gure herridurarako eta gure gustorako ere, baitu tomatez berdin bat, benga ba, honi aterako diotazia, ez? Bai, barietaten, bueno, niztasunak pixkatele, beste onura batzuk ekarri ditzakela eta gian, bueno, puntu batera arte interesgarriere izan daitekela, ez? Eta hobekuntza, askotan beste espezie batzutan eta hobekuntza genetikoa hitz egiten da. Baina, bueno, hor, irizpide batzuk markatzekoa direla, eta horiek pixkat politikoak ere badira, edo, bueno, ideologiaren araberak bere izten dugula zer den duna, zer ez. Eta hori ere, bueno, gizartean bezala esan duzun bezala, tomatetara ere estrapolagarria badela. Beraz, Marta hori laxe bukatzeko edo buelta-buelta aiteko, zuk tomate bat erostera balen bazuaz, zeri behiratu behar liozu orduan. Pentsatuz ez duzula garatzen, noski. Baina, behin hau dena jaso duenari, eta hemen pantaliaz bestalde guaritzen ibili denari, seguru aski geratu zaiola. Bale, oso ongi, ulertu dut, eta ze garrantzitsua barietateak, orain, ni banua azokara, eta zer egin behar dut. Ja, eske, nik ez, oro arrez ditu tomateak. Erosten? Azenariak erosi, esango diogu, ez? Bai, erosten ditudan tomateak nire kontrasan guztiak onartuta batzutan, hola eroste ditut, de, bale, jazta, ze asumitze dut merkatu konbentzionalean ia tomate txukunik ez duala erosiko. Supermerkatu baten hemen bada, ziurrenik onena euskola belduna izango da, esan dudan guztia kontuan hartuta. Nik esango nuke, pues, tomate bat erostera, pues, zure herrian baldin badau herriko azoka eta zuzen ezagutze dituzun baratze zainak, ba nik hoiei erosiko nizkiek eta bestela da erostea jakinda, ba zer edutan ari zaren ekoizten, ez? Bueno, ez dut esan, baina adibidez, jakasi hoiek ez da kasualitatea ekoizten diren tokian ekoizten direla, eskulan haundia behar dutelako, oza, behar duelako hasi hibridoen ekoizpenak, eta eskulana merke ordaintzen den tokitara juten da hori ekoiztera, eta hasiak ekoiztean ez direnez ere fruitu hoiek edo barazki hoiek jango, zen bakarrik hasien ekoizpenerako gunea dira, produktu fitosanitarioen erabilera askoz haundiagoa da. Askoz, araudiak askoz gehiago baimentzen du. Zorrotzagoak edo izango dira edo? Ez, askoz gehiago botaltzaio, ze ez denez jango barazki hori, askoz produktu gehiago botaldizkiozu hasieneko izpeneko eremu baten botalduzu, ez? Orduan, hori, hasioetatik datozen produktuak, hasioieneko izpeneako, eskulan merketutako, ez, eskulan erabiltzen da, eta produktu fitosanitario pila bat. Orduan, edo erosten duzu asumitzen hori guztia, edo nik esango nuke, beste gauza guztiekin bezala, herriko azoka txiki batea jun, baldin baduzu, edo bilatu, ez, zonaldean kontsumo taldea duen, edo ez, koizpena egiten duen baratze zain bat, eta berme bakarra nietzat da, harreman zuzenean oinarritutako bermea. Eskerrik asko Marta Udana esatera gurera hurbiltzeagatik eta injustu ere ordu erlitxo batean biltzeagatik ekoizpen lokala Donna Haraway eta hidroponia dana batera. Eskerrik asko zuei. Eta zuri entzule ere eskerrik asko gurean izateagatik eta badakizue saio hau beste guztiak bezala argia.eus eta bizi baratzea atarietan izango duzula eta hementxe utziko dugu datorren astero arte. Ongi izan.